1.200 milioi euro gutxiago izango ditu aurten Jaurlaritzak, 1.200 milioi jaitsi zirelako diru-sarrerak ekonomia jarduera zeharo moteldu zelako 2012an. Jaurlaritzak aitortu du murrizketak izango direla osasun eta hezkuntza sailetan, baina ahalik eta txikienak izaten ahaleginduko da. Pertsonari ikututen dion gaietan, hezkuntzan edo gizarte bazterkerian edo osasunean usten dugu horrek lehentasuna dauka eta horrek ikututea edo aldanik eta gutxien ikututea hori da gobernuaren lehentasuna. Zergen igoeraren bidez gehienez 200 milioi euro gehiago lortuko lirateke administrazio guztietarako eta akordioa lortu ezkero datorren urterako izango litzateke diru hori. Horregatik bete behar nagusia ekonomia bultzatzea da. Aurtengoa urte zaila izango da, baina 2014an argia ikusten hasiko omen gara. Urte gogorran aurten eta datorren urtean ere gogorra izango da, baina hobeagoa itxaropena ikusten da bentsat gure irizpideetan eta gure oinarri ekonomikoetan. Aurtengo aurrekontuen aurreproiektua prest duenean Jaurlaritzak talde parlamentario guztiekin hitz egingo du lerro nagusiak erakusteko eta iradokizuna jasotzeko. Momentuz inok ez du lehentasunik.